aukera izan du. Prentzaurrean, iturraspek onartu du Bonini prestatzaile fisikoarekin izandako tirabira, baina garrantziak kendu dio. Argitu nahi nuena da, ba bueno, situazioa deskantzan izen zala, eta ez partida maileran enmediazko esan dauen moduan, eta sin más, situazio bat ez dira gona importantziarik, ba bueno, trascendentzia deko lan medioetan, ba horratik ez, taldea txarto dagoelako, berotzen egon nintzen bigarren gozati osoa, eta relazioa beraz betiko modua izen zen, así que...